Ilusioa egiten goz, periodikoan astero ikustia Grafikaz Juaristik irabazin du partidua, Grafikaz Juaristik alde bindu, tal, grasi pixka ditegu ikustia, eta, familiano inguruko jendeak rekonozitzen gauz eta, beti ditegu ze kontatu bintzen. Ni Andoni Juaristi naiz, Grafikaz Juaristiko kudeatzailea. 2013 urtean lagun baten bitartez boleto batzuk eskauz eskiguen 3x3eko kirol ekitaldi jantzako. Eta, pixkat hortik hasi ginen pixkanaka, boleto jekin da gero, lona batzuk jarri eta saskibaloiko atalai laguntzen. Eta pixkat aurresiago, 2016an gutxi gora bera hola, rugbyko ataletik galdetu ziren baita ere berri interesatzen zegoen behaiei laguntzia. Eta, hortxe pixkat hasi ginen behaiekin pixkat harremanetan. Eta azkenean lortu duguna da, bi atalai, saskibalai eta rugbyai, gure neurri jamitzat alde laguntza onduen ematea. Ja, zentrauta gure herrian laguntziaz, hori da txikitatik erakutsi guena, eta hori da gehien gustatzen eguna, hemen inguruko jendiai laguntzia, hemengo gazteei laguntzia. Eta, pixkanaka, marka pixka gehiago ezautze balima, hori gehiago. Gure enpresa familiarra da, 3. belaunaldian gaudeia, eta 6 lagun egite du lan bertan. Eta, enpresa txikian arren, saiatze gea era guztitako enprenta lanak egiten. Zinegotziak deitu zin, Inaxiok esan ez sari hau emate ziguela, esan ilusio sartu nun, eta hartu genuen familia maitare. Azkenean da rekonozimentu bat, indako lanan kontura bertan jarraitzeko ilusio eguna eta gure neurrian arabera bintzat jarraituko duguna egiten.